Baina uteria esan dezagun dela hiru lau egun. Desordena, kaosa. Esos tres días son la liberación. Humorea. Eta niretzat ba, parte hartzeko festa bada. Ta... Pues como una válvula de escape anual. Eta oso oso barrutik bizitzen den festa bat, olos arrantzat bintzat. Para mí, por tanto, es fundamentalmente sentimiento. Ala dira bai dudarik gabe Tolosar batentzako inauteriak, sentimentua eta identifikazioa. Eta horregatik, zuri Joakin gure aurtengo izendapen eta omenaldi xumea. Inauteri zale bezain beste daude inauteria ulertzeko bizitzeko moduak. Bakarka, taldean, konparsa naiz karoza baten gainean, inauteriaz gozatzea eta gozaraztean dago gakoa. Ez dago mugarik, mozorroa jantzi eta irudimenaz blai, barre egin, eta aldamenean duzun horri barre egin arazi. Musikarekin dantzan, kantuan egin, herritarrak zirikatu, eta oroar ikuskizun xelebre eta originala antzestuz, pasatzen ditugu inauterietako hiru egunak. Horrela ere izan da Joakin gure gaurko protagonistaren kasuan. Inauteriak eta Tolosako herriak hainbeste zordien herriko elkartetan abiarazten da festa. Astero elkartu, afaldu, eta diru bat jartzen dugu, inauterietako, bai karroza egiteko, bai disfraza egiteko, bai afari egiteko, trago hartzeko, eta, bueno, motibo horrekin, ez elkartu bakarri, baizik, egin disputa izatezkiu, eta ja, hilabete erdi falta gala, ordu naste gatua dena konkretatzen, zea eta behar dion, baina ama osteun falta diala, ordu ntxe konkretatzen zer den, da ordu korrikat zalapartaka, hasi behar ezate jo, karroza egiten. 1987 urtean Joakinen kuadriakoak guztien artean adostutako ideian oinarrituz, lanean bapo genituen. Paperean dagoen egitasmoa gauzatzerakoan, neurriak ondo hartu, material desberdinak modu okien erabili, eta une politia eta gogangarriak bizitzen dira prestaketak egiterakoan. Zenbat amaiketako eta merienda, Joakin? Es más, ha habido muchos años que el sábado regular pues no hemos podido ir a la tamborrada ni nada porque tenemos que acabarla casi sin terminar de secarse la pintura, la tenemos que sacar el domingo. Y siempre pues nos pasa lo mismo, a última hora es cuando se vulca todo el mundo en acabar todo. Horrela ez balitz, ez liratezke Tolosako inauteriak izango ez da. Inauterietan, kuadrien arteko lana egiterakoan, improvisazio edo eta txapuzia moduko horiek dira osagai nagusiak. Hori bai, kaleratzerakoan ez dago eta ez da izango ere Tolosarren inauteriekiko grina eta naia oztopatuko duenik. Izan eguraldi txarra naiz beste mota bateko uste gabezitalarik. Hortan ere, gure inauteriak mundialak izan dira, urteen poderioz iraundute eta. Zaldunitan, inauteri igandean, amaiketako eginez betetzen ditugu depositoak. Egunaz bizitzeko eta gozatzeko irriketan gaude. Elkarri lagunduz, mozorroa jantzi, azken ikutxuak eta prestaketak egin, eta tira, kalera, hainbeste egunetan egindako lanak eta pilatutako ilusioak jendartean plazaratu eta parte hartuz ondo pasatzera. Hori bai, azpiegitura janedanak ere ederki antolatu ostean. Zenbat ordu, zenbat urte, zenbat une politx eta azte zinak, Joakin? Kuadrian atera eta bizi izandako inauteri egunak txoko berezia dute gure bihotzean, ezta? Horrelakoa baita inauteria, parte hartzailea, alaia, berezia, desberdina eta guretzako festa handi eta maitagarriena. Eta dudari gabe, hortan zuk ere Joakin jarri eta mandiozu urte askotan zure gatz eta piparizpia.
Bejonde Izula eta mila esker inauterizale eta lagun handia. Tolosako herriarekin, inauteriarekin batekin izanagatik, ostegun gizenean jasoko duzu gure txalo eta omenaldi xume eta ongi merezia. Gora Joaquin eta gora inauteriak.